Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan EHN sindikatuko Feliperekin eta pantaiak euskarazeko Alexekin hitz egingo dugu. Dena den, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1948ko ekainaren 16an Leopoldo Maria Panero idazlea jaio zen. Gainera, ekainaren 16an ere, 1963an Valentina Tereshkova kosmonauta sovietarra espazioratutako lehen emakumea bihurtu zen. Gainera, 1976an Hego Afrikan Johannesburgo hiriko Soweto auzoan gatazka handiak sortu ziren kalean, apartheid garaiaren amaiera markatu zutenak. Eta bukatzeko gaurko egunez ere duela 21 urte Kojun Japoniar enperatriza hil zen. Pasa gaitezen orain gaurko lerroburuak ikustera. Nafarroak 74 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, Zizur nagusian erregistratu dira 9 kasu. Koronavirusaren biktimen omenezko lorategia memoria kolektiborako tresna bihurtzea espero du Txibite lehendakariak. Nafarroan 238 lan istripu eta altueratik eroritako 12 hildako jakinarazi dira azken 11 urteetan. Nafarroko gobernuak nortasun agiri nazionala geipinaren ordez erabiliko den klabe identifikazio sistema berria aurkeztu du. Nafarroko gobernuak lan maile bateratu du hidrogeno berdearen Nafarroko agendaren ildo estrategikoetan aurrera egiteko. Euskal Herriko gazte euskaltzale elkarte taldeetan norbanakoek agerraldi bat egin duten Nafarroko Unibertsitate Publikoan gazteremutik mugimendu euskaltzalea bultzatzeko. Esnaola kontseilariak bizita egin die Alloz herrian eskolako bela kanpainako parte hartzaileei. Iruñeko udalak hitzarmen bat sinatu du itxaropenaren telefonoarekin 75 urtetik gorakoei zuzendutako laguntza psikologikoa emateko programa bat garatzeko. Gomez kontseilariak duela 4 hilabete baztan bidasoan izandako suteak kaltetutako zonaldeak bizitatu ditu landarediaren bilakaera aztertzeko. DNA programak Lid Siluet eta Gislaneren egoitzak eta Eva Guerreroren laborategia hartuko ditu hilabete honetan. Kantu eta hitza 2021 zikloaren barne, abiaren, animalia naiz eta kontzertua ostegunean arratsaldeko 7:30 Oko Andre Maria plazan euri eginez gero erraldoien txokoan. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, Jaione Urtasunen eskutik, Pontxarekin ipuin anitzak saioa egonen da Iturramako Zibiboxean arratsaldeko 6etan 4 urtetik gorako haurrentzat. Ordu berean ere, 6etan, Zizurko Erreniega Parkean, Pirritx Porrotx eta Marimototxen amaren intxaurrak ikuskizunaz gozatzeko aukera izanen da. Eta ordu erdi beranduago, 7:30 Herriko Tabernan, Sorkari taldearen kontzertua jarriko dute ikusgai pantaila handian. Bihar aldiz, transformatzen dokumentala eta hitzaldia izanen dira Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 6:30 LGTBI+ aktivistek antolatuta. Bihar ere, arratsaldeko 7etan Zizurko Erreniega Parkean Zirika zirkusen hemendikara kale antzerki emanaldia izanen da. Eta bihar ere, baina 7:30 Oko Andre Maria plazan Abia taldearen kontzertua egonen da. Ostiralean, Geltokin komunetik ikuskizuna eskainiko dute 2 saiotan. Lehenengoa arratsaldeko 7:30 izanen da, eta bigarrena 9:00. Sarrerek 10 euroko prezioa dute edari bat barne dutelarik. Ostiralean ere, 8:00 eta Zizurko Kulturetxean, Alazne Etxeberria, Jose Cruz Gurrutxaga eta Mikel Bermejok bakarrizketak eskainiko dituzte. Ostiral eta larunbatean bestalde, arratsaldeko 7:00 Atarrabiako Kulturetxean, Matilda antzerki musikala izanen da 12 euroko sarrerarekin. Horretaz gain, larunbat goizean 12:30 Zentral Aretoan Delio eta azken sustraiaken kontzertuak egonen dira. Larunbateko arratsaldeko 6:00 Ziztada eta Erlantz Fit taldeen kontzertuez gozatzeko aukera izanen da Katakraken. Gainera, larunbatean Hackerrak antzerki obra eskainiko dute Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7:00 hasita. Eta amaitzeko, larunbateko 7:00 hasita ere, Agoan eta Burutik taldeen kontzertuak egonen dira Totem Aretoan. Joan gaitezen orain gaurko komunikabideen aztalak aztertzera.
Diario de Notiziasekin hasiko gara. Osasun sailak 12 eta 39 urte bitarteko taldeari txertoa jartzea onartu duela dio titularrak. Argazkian Nagore bainurako gunea erakusten du. Horretaz gain, oroimenaren lorategiak COVID-aren 1300 biktima baino gehiago gogoratzen dituela aipatzen du. Baita eraikuntza iraunkorraren azokak 50 enpresa bilduko dituela ere. Gainera, arkitekturaren nazioarteko biltzarra Iruñean egingo dela jasotzen du azalean. Gaia aldatuz, Nafarroako 33 proiektu estrategikok I-geijera 60 milioi bideratzen dituztela jakinarazten du. Bestalde, 1970ean Guardia Zibilak tiroz hildako Jose Miguel Anduezari omenaldia egin diotela nabarmentzen du. Baita Navarra Sumari euskararekiko Iruñean izan duen mespretxuagatik 3. kolpea eman diotela ere. Kiroletan, Nerea Bermejo atletak hilabete batean 5 errekor nafar gainditu dituela azpimarratzen du Notiziasek. Martxel Rodriguezek 2021eko talentuaren saria jaso duela ere aipatzen du egunkari honen gaurko azalak. Eta bukatzeko, Amaia, Kutxi eta Ane Lukin udako ekitaldietan arituko direla jakinarazten du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Europako funtsen etorrerak Nafarroan AHT-ren 200 kilometroak bultzatzeko aukera emango duela dio titularrak. Argazkian Itoitzeko Nagoreko bainulekua irekitzen dela iragartzen du. Horretaz gain, Sánchezek prozeseko indultuak aste batean edo bitan emango dituela azpimarratzen du azalean. Gaia aldatuz, nekazaritzako elikagaien sektoreak milagroko ekonomiaz tiratzen duela jasotzen du. Eta ekaina historiako argirik garestiena duen hilabetea izateko bidean dela ere jakinarazten du. Kiroletan, Barbero aurrealde gorritxoa osatzeko aukera dela aipatzen du. Bestalde, Zitadela eta Gaiarre, Iruñeko uda kulturaleko agertokiak izanen direla iragartzen du. Eta amaitzeko, inpresora batek egindako txuletak erakusten ditu gaurko azalean. Gararen azala aztertzera pasako gara. Titularrak dioenez, EAJ-PSek berdin tratatzen ditu Euskal Herria Bildu eta Vox antipandemia legean. Argazkian, arriskua atzean utzita berriz ere loa eta ametsak izateko aterpe bila dabiltzan migratzaileak ageri dira. Gaia aldatuz, kontsumitzailearen argiaren ordainagiria 145 garestitu dela jakinarazten du. Eta azkenik, Arriolak birsokuntza ekoiraunkorra Repsoli lagadiola aipatzen du. Berriarekin jarraituko dugu. Titularrak Ameriketako Estatu Batuek eta Europar Batasunak aeronautikako muga zergak kenduko dituztela dio. Argazkian, FA nazioneren zerrendaburua ageri da. Gainera, Euskal Herria baiko hautagaiari ere tartea eskaintzen dio gaurko azalean. Horretaz gain, Parisko epaiketan Urrutiko etxeak Oslora joan zenean etako kide zela ukatu egin duela jakinarazten du berriak. Baita Jaurlaritzak ez duela ikus-entzunezko hedabideen kontseilu bat sortzea beharrezko ikusten ere. Bestalde, Jerusalemen tentsioa berpiztu dela azpimarratzen du, judu ultranazionalisten beste martxa baten ondorioz. Eta amaitzeko, azterketak euskaraz egitearen alde uztailaren baterako Donapaleun manifestaziora deitu dutela nabarmentzen du. Euskal Herria irratiaren orrialde nagusiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia H&Mko langileen greba bertan behera utzi dutela da. Gainera, pandemiaren datuek gorabehera txiki bat izan dutela jakinarazten du. 36 kasu berri erregistratu baitituzte eta 3,4 tasa. Azkenik, Navarra Sumako Javier Labairuri matxista izatea egotzi diotela aipatzen du. Jarrai dezagun eguraldiaren iragarpenarekin. Gaur giro sargoria eta ezegonkorra izango dugu. Hego-haizea mugituko da, haizeguneetan nahiko bizi ibiliko da eta tenperatura maximoak denean baita kostaldean ere 30 gradura iritsiko dira edo muga hori ere gaindituko dute. Goizean hodeitza aldakorra izango da eta ekaitz kutsuko zaparrada batzuk botako ditu han-hemenka. Arratsaldean ezegonkortasuna areagotu egingo da eta nonahi ekaitzak jo dezake eta zenbait lekutan gogor joko du. Haize bolada gogorrekin eta txingorra ere bota dezake. Gainera, baliteke haizeak mendebal ipar-mendebaldera egitea eta aldaketak ekaitzekin koinziditzen duen lekuetan boladak are gogorragoak izan litezke, batez ere kostaldean. Bihar, ostegunean, tenperatura asko jaitsiko da,
zerua estalita egongo da eta euria gogotik egingo du. Gauzak horrela, eguraldia erabat aldatuko da Euskal Herri osoan. Temperatura maksimoek nabarmen egingo dute behera, eta ez dira 19-22 gradutik igaroko. Gainera, hodei ugari izango dugu. Euria erruz botako du eta eguerditik aurrera trumoi ekaitzak jo dezake. Zaparrada mardulenak ekialdean espero dira. Kaixo, Felipe, zer moduz? Egunon, hementxe, ongi izan beharko, zuek ere bai. Ongi. Gaur justo beroa, baina bestela ongi. Tokatzen da, garaia da eta tokatzen da. Bai, ez? Bueno, eta konta iguzu pixkat, zuek Euskal Herriko nekazarien elkartasunatik, ez? Salatu duzue, azken denboraldi honetan eman den pentsuen prezioen igoera, ez? Bai, horre Donostin prentsaurreko bat egin genuen, bakoekin batera. Tarteka, beste sindikatuekin ere elkartzen gara eta, ulertzekoa da, ez? Nahiz eta gure diferentziak izan, gauza nabarmen batzu badira eta, kasu honetan ere hori gertatu da, ez? Azkeneko urte honetan, batez ere azkeneko 5 hilabetean ikusi dugu, alekien edo zerealen prezioak gora egin duela eta horrek ekarri du pentsuen prezioak ere, oso goiti jotzea. Eta, egoera momentu honetan, ez da erresa mantentzen nekazarientzat. Honek suposatzen du kostu igoera ikaragarria, batez ere esneakin ari diren abiltzainek edo, zebatzen dituzten txekorrak eta gizentzen dituztenentzat ere bai. Eta ikusten dugu, hor merkatu hau nahiko eroa da, mundu mailan mugitzen da, eta horre, ez dakit, Estatu Batuetako departamentuak egiten dituen proiektzioen arabera prezioak gora eta bera egiten dute, txinoek haragia eroso pentsu asko erosi behar dutela eta prezioak berriz gora egiten du eta oso mundu mailako merkatua da eta horre konpetentzia legeak ez du mugarik. Orduan ikusten dugu horrek ez eragina duen gure bezalako sektore batean eta zetzaia denez horri aurre egitea. Baditugu erraminta batzuk, horre aipatzen da elikadura katearen legea, eta horrek behartuko luke, gutxienez teorikoki, kate hortan beti ordaintzea gutxienez kostuaren prezioa, eta ez da hori gertatzen, ez? Ikusten dugu hori ez dela gertatzen, eta pixkat hori da eskatu dena, ez? Elikadura kate hori nolabait indartzeko, orain aldatzen ari dira, aldaketa horiek, zentzu honean joateko eta gero gainera praktikan jartzeko. Ez da erresa, baina hori eskatu beharra daukagula uste dugu. Orduan ez, pentsuaren prezioa igo den bitartean, gero haragiarena edo produktuena, ez, berdin mantendu da? Bai, gainera ikusi dugu azkeneko pandemia madirikatu honen historia honekin, konsumak gora egin duela. Elikaduran jendeak gero eta gehiago gastatu du garai honetan, eta ikusten dugu bai distribuzioak, batez ere distribuzioak prezioak goratu dituela eta gainera gehiago saldu duela. Eta hori nolabait atzeraka ez da olako atzeraka esan nahi dugu produktoren sektorean, nekazarien sektorean, hori ez da ikusi, prezioen igoerarik ez da ikusi alderantziz, bera egin dute. Orduan kezkatzekoa da, ez? Horko lehen aipatu dugun elikadura kate horrek ikusten dugu ez duela funtzionatzen, ez dela praktikan jartzen, ez? Orduan nork ateratzen ditugu etekinak hor kate horretan edo, non gelditzen da, ez, diru hori? Batez ere distribuzioak eta industriak ere bai. Nolabait distribuzioak industria estutzen du, industria transformatzailea, ez da, esne sektoreakin fijatzen bagara adibidez, nahiko dependentzia daukate distribuzioarekin. Haiek estutzen dute nolabait industria eta industriak nekazaria. Ejemplo argi bat jartzeko, adibidez, 4 zentimo gehiago ordainduko balitz nekazarien esnea, ez dakit, bataz beste ibiliko dira 10.000, 12.000 litro aterako dituzte behi bakoitzeko. Horrek esan nahiko luke, iaia behi bakoitzeko 400 euro gehiago ingreso lituzketela. Ez dira margen handiak, ez da asko eskatzen 4 zentimo gehiago litro bat esne. Uste du, konsumitzaileak hori
nolabait asumitu dezakela. Baina haientzat ere volumen joko hori ere hor dago, haientzat ere 4 zentimo gehiago ordaindu, 4 zentimo gutxiago ordaindu, kriston dirutza da. Orduan margenak txikiak dira, baina pixkat uste dugu hor nolabait zorroztu behar dela legea edo elikadura kate hori horrek eskatzen du adibidez nolabait kostu hori zenbatekoa den, ez? Litro bat esne ekoiztea zenbaten. Badakigu, bueno, nekazari bakoitza mundu bada eta ez dira kostuak guztientzat berdinak. Baina, bueno, uste dugu organismo desente badagoela eta bataz besteko kostu bat atera daitekela. Eta lan hori oraindik egiteko dago, ez? Eta, bueno, pixka bat hori da eskatzen dena. Eta egoera honek nola eragin die, ez? Ekoizlei edo, bueno, produktorei badaude agian batzuk oso egoera larrian? Bai, eta lehendik ere larri zeuderak, are larriago, ez? Nekazarientzat bi diru iturri daude momentu honetan, orokorrean. Bat, bere produktuak saltzetik etortzen den diru sarrera hori, eta bestaldetik Europako laguntzak, ez? PAK famatu hortako laguntzak. Nekazariak hori badaki, baina industriak ere badaki hori, ez? Eta, bueno, adibidez, behi sektorean haragibilak eta dituztenak, amak esan dezagun, hemengo jendeak hitz eginez, haiek esaten dute, bueno, nik guk, bai, orokorrean, ez, pixkat hitz egitea hola ez da erresa, baina guk txokorrekin da saltzen dugun eta lortzen dugun etekin hori nolabait esateko, pakarik ez balitz, iaia zeroan geldituko ginateke. Lana kontatu gabe, jakina. Orduan haien kontuak askotan izaten dira, bueno, dirurik ez galdu nire jarduerarekin, eta ea paka garbi gelditzen zaidan. Beste sektore batzuk ez daude igual hain ez dute halako dependentzia edo laguntza haietatik, ez? Ez dakit mastizaleak edo berdura eta saltzen dutenek edo zerealistak beraiek ere bai, baina badira sektore batzuk dependentzia handia dutenak. Ia bere diru iturri nagusia paka dena. Orduan pixka bat oraindik zera esan nahi du elikadura kate hortako lege horrek, orduan arrazoi gehiago dago horrek funtzionatzeko, ez? Nolabait justifikatu liteke pak bera ere gutxitzea ekarriko lukela, ez? Geixa ordainduko baliz produktua, baina, bueno, momentu honetan egoera hori da. Eta aipatzen duzun elikadura katearen lege hori egingo ez balitz, ez? Ez lirateke egongo beste aukerarik, adibidez, ez dakit zuzeneko salmenta, ekoizleak berak erabakitzea nola saldu eta non? Bai. Hori beste bide bada, eta baditu nekazariak hortan ari direnak, eta funtzionatzen ari den bide bada. Baina guri gustatu ala ez, badakigu kontsumo 80% on dagoen. Gero eta hiri handia dauzkagu, gero eta supermerkatura eta gehiago jotzen du jendeak, eta kontsumo kopuru handiena hor dago. Horrek ez du esan nahi beste estrategia hori bultzatu behar ez denik, are gehiago, hemen nekazari pile bat dugu hori egiten dutenak, eta gure bezalako inguru batean badira oraindik aukerak olako nitxo batzuk edo bilatzeko eta lan hori egiteko. Baina volumen handiena bestaldetik joaten da. Eta hor prezioak uste dugu borrokatu behar direla eta nolabait aberastasun horren banaketa hori pixkat justuago izan behar duela. Eta orain etorkizunera begira, nolako perspektiba duzue? Uste duzue pentsuen, zerealen eta pentsuen prezioek igotzen jarraituko dutela, ala ze espero duzue? Oso zaila da asmatzen. Esaten ari dira, Brasilen arto gutxi ekoiztuko dela, Ukrainian gari asko izango. Orduan oso merkatu, mundu mailako merkatua da. Eta asko balditzatzen du, hauek zer esaten duten, hemengo kooperatibak ere pentsua saltzeko garaian. Nafarroa ikusten baduzu paisaia, badirudi aleki pila badaukagula, baina benetan erosi gehiago egiten dugu saldu baino. Gertatzen da hemen, oio granja asko dagoela, txerri granja asko dagoela, behi esnea ere asko dagoela, eta horiek pentsu asko konsumitzen dute, beraz aleki asko konsumitzen dute. Orduan ez da erresa hemengo bertako produktua bakarrik hemengo nekazarien artean nolabait kontsumituko balitz. Orduan erosi asko egiten da hemen ere. Orduan ez da erresa alde hortatik perspektiba futuro ze egitea aurrera begira, ze egingo duen prezioak
Uste dugu eutsiko diola, goitik eutsiko diola. Igual ez da askoz gehiago igoko, baina pentsatzen dugu jaitsi ere ez dela asko jaitsiko. Orduan, ez, ahalik eta azkarren bilatu beharko da soluzioren bat? Bai, eta soluzio nagusia hori da. Elikadura kate hortan nolabait indarrak jartzea. Baina hala ere, uste dugu elikadura katea ari gara estatu mailako lege bat dela. Europak ere uste dugu beharko lukela, eta hortan ere badekigu ari direla, ez dugu oraindik xehetasunez, barkatu, nondi joko duen lege horrek, baina holako reglamento bat sortzen ari mendira hor ere. Baina gero merkatu hauek ez dute normarik. Hauek fondo inbertsio pila bat dago hauen atzetik, aurretik erosten dute produktua, prezioa markatuz, hemendik 6-7 hilabetera begira erosiko dute tonelada pila bat, eta merkatua nola dagoen, momentu batean salduko dute, eutsiko diote, orduan behintzat legeak markatzea ez da erresa. Baina, bueno, bai. Orduan zein izango litzateke lehenengo pausua, estatu mailako lege hori egitea? Bai. Zabaltzea Europara eta... Bai, hola hitz egitea igual ez da oso erreala, baina bai. Eta batez ere zintzotasuna, ez? Badakigu garai hontan hori eskatzea, ez dakit nolabait txalokaritza ezala dela, baina zintzotasun minimo bat behar dela, ez? Naiz eta lehen esan dugun bezala kontsumitzaile gehienak hiri handietan egon eta nolabait dependentzia hori badagoen distribuzioarekin eta transformatzaile handiekin, gutxienez, zintzotasun minimo bat balitz, gauzak asko zobeki joango lirateke, ez? Ze normalean distribuzioa eta kontrolatzen duten fondo inbertsio horiek, beste merkatuetan ere, adibidez, alekien merkatuan ere, normalean jende berdintsua egoten da. Orduan, ez dakit gizakiok azkenean ohartuko garen guztiok bizitzeko tokia badagoela eta pixka bat filosofia egiten ari garela dirudi, baina hori da eskatzen duguna azken finean. Eta adibidez, kontsumitzaileak bere partetik zerbait egin dezake? Bai, nahiago genuke ohitura asko aldatuko balitu kontsumitzaileak, ez? Guztio gara kontsumitzaileak. Hemen asanblada batean gogoratzen naiz emakume batek hori aipatu zuen, ez? Ari gara beti hemen kritikatzen gobernuaren jarrera ez da izak, baina guztio gara kontsumitzaileak, ez? Eta ohitura txiki horiek lehen esan duguna, bertako produktuak erosi, nolabait zirkuito motzeko produktuak erosi, horrek badu oraindik bidea, eta bide asko du gainera. Baina, bai, kontzientziazio kanpaina bat elitzeke gaizketorriko, baina ez da erresa horre. Agian erresagoa da, ez? Kontsumitzaileen jarrera aldatzea eta ez agian distribuzio enpresa edo enpresa handi hauena. Biak ere ez dira erresak. Nolabait ohiturak hartzen ditugu eta segurazki askok badugu kontzientzia, begiratzen dugu, zer erosten dugun, baina nahiko azkar bizi gara, erosoa da ondoko edo supermerkatu handi batera joatea, erosketa handi bat egitea astean edo bi, eta prezioari eta produktua nondik datorren asko begiratu gabe horrela jokatzen dugu. Gustatu ala ez, normalean horrela jokatzen dugu. Eta ohitura horiek aldatzea ere ez da erresa. Baina azken boladan bai ez, gehiago tiratzen dela agian ekologikotik eta gertuko produktuetatik, ala zuek ez duzue hori somatzen. Bai, ekologitik ere tiratzen da, baina askotan pentsatzen dugu ekologikoa gurea dela, nolabait zirkuito motzekoa, baina horrek enpresa handi horiek ere ari dira hori ikusten eta bere nitxoak badituzte, eta uste dugu gaina nekazaritzak daukan erronkarik handiena momentu honetan hori dela, ez? Nekazaritza bera, nekazarien esku mantentzea. Sektore honetan ere hori gertatzen ari da, ez? Gero eta fondo inbertsio handiagoak ari dira sartzen, eta hor bada ikerketa bat, eta esaten zuen Europa mailan ekoizten den ehuneko 52 zela edo, ekoizleen ehuneko 4 edo 5 besterik ez duela kontrolatzen. Orduan, beti ezagutu du nekazaritza, etxe o familia arteko nekazaritza hori, arriskuan dago, ez? Eta uste dugu erronkarik handiena hor daukagula, ez? Sektore honetan nolabait muturra sartu dute inbertsio fondo hauek ere, eta hori uste ez da erresa.
Bueno, orduan zuek hor jarraituko duztu ez, zuen aldarrikapenekin eta pixkanak aldatu zoazen gauzak. Bai, oraindik ere uste dugu jendeak jan beharko duela eta lanera egin beharko duela eta dena ezingo dutela harrapatu hauek, orduan esperantza hori badugu, ez? Bueno, badira aukera sektorean, ez da erresa zerotik hastea sektore honetan, baina polita da, esan polita da, eta bai, guk jende gaztea berriz ere animatuko dugu hemen jarraitzeko. Ez dakit, ja bukatzeko ez, zerbait faltatu izan zaigun, aipatzeko, ala bestela zen mezu azpimarratuko zenukeen. Bueno, mezu nagusia hori da. Alde batetik kontsumitzaileari dei hori egin, zuk aipatu duzun bezala, pixka bat ohitura horiek aldatzeko, eta beste aldetik nolabait aberastasunaren banaketa hortan hori da eskatzen dugun azkenean, ez? Beti gobernuari begira ere ezin gara eskatzen gauzakari, gobernuak normak jarri behar ditu, baina distribuzioa kontrolatzen duten hauek edo transformazio nolabait eskala handian egiten duten hauek, haientzat ere azken finean edo luzera begira onuragarria izango dela uste dugu mantentzea sektorea eta prezio edo reparto hortan, elikadura kate hortan, guztiontzat margena badagoela uste dugu eta eskaera nagusia hori da. Bai, mila esker, Felipe gurekin hitz egiteagatik. Zuei, eskerrik asko. Honen gara beste batean. Bai, nahi duzuenean. Udalerritako albisteekin jarraituko dugu. Eguesen, larun batean, ekainaren 19an, 9:00 ordubietara, Eguesibarko aurrentzako triatloia izango da Olatzen, 2014tik 2005era jaiotako kirolaroiei zuzendutako kirol proba. Lasterketak irauten duen bitartean, trafikoa etetea aurre ikusten da, ibilbidean zehar segurtasuna bermatzeko. Garraio publikoko zerbitzuak ere eragina izango du Olatzeko zeharbideko garalekuetan. Batez ere, Olatzeko zeharbidea eta Olatzeko sarbideko bilbilgunetik Gorraizeko bilbilgunera doan zatia moztuko dira. Proben ordutegiak honako hauek izango dira. 9:00 kadete eta junior, 10:20 infantil, 11:00 alebin, 12:00 laurden gutxitan benjamin eta 12:00 aurre benjamin. Probari eta ibilbideei buruzko informazio gehiago jakin nahi izan ez gero, udalaren webgunean kontsultatu daiteke. Eta bestalde, uztaileko jardueretan izena emateko epea zabalik dago. Hala nola, Let's Go hiri kanpaldietarako, Irisarri landera egingo den irteerarako eta ekainaren 25ko parkur tailerrerako. Iruñeko udalak lankidetza hitzarmen bat sinatu du itxaropenaren telefonoarekin 75 urtetik gorakoi zuzendutako laguntza psikologikoa emateko programa bat garatzeko. Hori horrela, udalak ekarpena egin nahi du Iruñeko 75 urtetik gorakoen bizitza emozionalaren kalitatea hobetzeko, eta horretarako doako zerbitzu kualifikatu bat jarriko die eskura. COVID-19ak eragindako osasun egoerari lotutako emozio ondorioei aurre egiten laguntze aldera. Baliabide berri honekin okerren pasatzen ari direnengan eragin nahi da eta pandemiak sortutako ondorioen inguruan sentsibilizatu. Besteak beste, helburuen artean daude laguntza ematea osasun krisiak eragindako estresaren kudeaketaren eta pertsonen arteko urruntzearen eta bizi kalitatea hobetzeko estrategiak ematea. Programa, udalak ikuspegi soziosanitario eta komunitario batekin abiatzen duen lehen proiektua da, osasuneko lehen mailako arretako zerbitzuarekin eta gizarte zerbitzuekin lankidetza estuan. Laguntza psikologiko eta emozionala emateko programak 2 ekintza ildo izanen ditu. Arreta psikologikoko taldeak gainbegiratuko ditu esku hartze guztiak. Lehenengo ildoan banakako aholkularitza telefonikoa eskainiko da eta haien zaurgarritasun egoeraren ondorioz arreta pertsonalizatuagoa behar duten pertsonei aurrez aurre emanen zaie arreta, banaka edo taldeka.
Iraietik aurrera, auzo unitate, osasun zentro eta tutoretzapeko apartamentuetatik bideratutako 300 laguni emanen zaie harta, eta pertsona bakoitzaren egoerara egokitutako laguntza emanen zaie. Bigarren jarduketa ildoak hainbat lantegi izanen ditu ardatz, honako hauen inguruan. Ongizate emozionala, estresaren kudeaketa, bizi ohitura osasungarriak, antsietatearen prebentzioa, pertsonen arteko komunikazioaren hobekuntza, insomnio edo depresioa eta bar. Dohain izanen dira eta udal lokaletan eginen dira. 16 lantegi eginen dira, Alde Zaharrean, Zabalgunean, Iturraman eta Arrotxapean. Adinekoen biztanle kopurua aintzat hartu dira aukeratzeko auzoak. Bakoitzean 4 lantegi eginen dira, 2 edo 3 hilabetez. Aurreikusita dago lantegi bakoitzak 8 ordu irautea, astean behin 2 orduko sesioetan. 12 leku kalkulatu dira prestakuntza saio bakoitzeko. Iaz, udalak galdetegi bat egin zuen jakiteko zer nolako eragina izan zuen osasun krisiak hirian bizi diren 75 urtetik gorakoengan. Proposamenak jaso eta haien bizitzak hobetzeko lagungarri izanen diren programak eta jarduerak ezartze aldera. Agerian geratu zen hilabete horietan areagotu zirela bakardadea eta isolamendua, beldurra eta ziurtasun gabezia, aztura aldaketa eta osasunaren narriadura psikologiko eta kognitiboa eta sedentarismoa. Prebentzio neurri gisa Iruñeko udalak hainbat jarduketa egin zituen. Etxez etxeko laguntza zerbitzua eten zuten 260 erabiltzaileei jarraipena egin zien. Baita eguneko zentroetako erabiltzaile ziren beste 271 laguni ere, eta laguntza eman zuen 75 urtetik gorakoei egindako 3.000 dei baino gehiagoren bidez barne hartuta tutoretzapeko apartamentuetan bizi direnei egindako 650 dei. Kaixo, Alex, zer moduz? Kaixo, egunon, ondo. Ondo, bueno, konta iguzu pixkatzu, pantaiak euskaraz ez, ekimenaren edo parte zara, eta zer diguzu kontatu, nola sortu zen pixkat mugimendu hau? Bueno, duela hilabete batzuk, ja, 2 herri ekimen sortu ziren, bata Disney Plus euskeraz eta beste bat Netflix euskeraz, streaming plataformetan euskerak duen presentzia eskatxarekin kezkatuta, eta gero Netflix euskerazek apirilean egin zuen agerraldirako hainbat eta euskalgintzako eta ikusentzunezkoetako hainbat eragileren babesa jaso zuen, eta ordutik aurrera elkarlanean jarraitu dugu hainbat eragilek, arazoa streaming plataformena baino askoz sakonagoa delako, ez? Eta elkarlan horretatik sortu da pantaiak euskeraz mugimendua. Momentuz Bikoiztaile Euskaldunen elkartea, Tinko Euskera elkartea, dela zinemetan euskera sustatzen 25 urte baino gehiago daramatzan elkarte bat. Netflix euskeraz eta Disney Plus euskeraz mugimenduek osatzen dugu, eta berriki ere atxikitu zaigu zinemak euskeraz kanpaina sustatzen duen lantaldea. Orduan pixkat izan da ez, indarrak batzea, esan dezakegu nolabait. Hori da, norabide berean lanean gabiltzan eragile eta mugimendu ezberdinek, indarrak batu ditugu, indar gehiago egiteko. Eta agian ez, ikusgarritasun gehiago emateko zuen aldarrikapenei? Hori da, azkenean aldarrikapen guztiak ildo beretik doaz. Azkenean euskera pantailetan presente egotea eta indartsu egotea aldarrikatzen dugu, eta orduan horregatik batu ditugu indarrak bai. Eta zer egingo duzu, zeintzuk dira pixkate jarraituko dituzuen pausuak edo zeintzuk dira zuen helburuak edo agian ez, ibilbidean punturen bat duzuen markatuta? Lehengo astean bertan agerraldi hori egin genuen gure burua aurkezteko eta euskalgintzako eta ikusentzunezkoetako hainbat eragilerekin landu ditugun aldarrikapen nagusiak ere publikatu edo ezagutzera eman ditugu. Eta gure asmoa da aldarrikapen taula horren inguruan, 10 puntu biltzen dituen aldarrikapen taula horren inguruan, ahalik eta eragile gehienen ekarpenak jaso,
eta benetan euskerak pantailetan bizi duen egoera irauliko duen manifestu potolo bat osatzea, proposamen zehatzak biltzen dituena, egoera irauli ahal izateko. Eta gutxi gora bera, bueno, hemendikan hurrengo astetan, hurrengo hilabetetan, hori atxikimenduak eta ekarpenak biltzen jarraituko genuke, eta gure asmoa da ja udazken aldean proposamen zehatz hori aurkeztea. Orduan itxaron beharko dugu pixkat ikusteko, ez? Nondik joango den kontua? Hori da, momentuz aldarrikapen taulako puntu nagusiak gutxi gora bera nahiko konsensuatuak daude eragile ezberdinen artean, orain hori edukia ematea da kontua, eta proposamen zehatzak egitea, ez? Esaten dugunean, ez dakit, streaming plataformetan euskararen presentzia sustatu nahi degula, hori nola egingo dugu, nola egin daiteke, hor planteatu beharko da, legezko esparru bat beharko degula, plataformak behartzeko, eduki batzuk, kota batzuk euskaraz eskaintzea, eta gauta bera puntu guztien inguruan, ez? Esaten dugunean euskararen normalkuntzarako tresna izan behar dela Euskal Telebista, eta ez gaur egun bezala aurrekontuaren eta baliabide pertsonalen gehiengoa ETB bira bidaltzen duen telebista publiko bat, horren aurrean ze planteatzen duguna, ez? Eta gu planteatzen duguna da kontrakoa, ez? ETB bat izan dadila lehentasuna duena, bai programazioan, bai aurrekontuetan, bai baliabide tekniko eta pertsonaletan, eta erderazko katerik baldin badago horiek ere euskararen normalkuntzarako tresna izan behar direla. Eta horrez gain noski, seinalea Euskal Herri osoan ikusgarri izan behar dela, ez? Eta hor badaude esate baterako, Europar zuzentarau batzuk, mugaz gaindiko telebistak eta baimentzen dituztenak, eta orduan, hor badaude proposamen zehatzak egiteko. Aukerak orduan badaude, ez? Eta orain ikusi behar nola burutu edo nola egin hori? Hori da. Eta nola baloratzen duzue gaur egun dagoen egoera, euskarazko ikusentzunezkoei dagokienez? Penagarria, negargarria. Egia esan, datuak izugarria dira. Gaur egun Europan batez beste 11 ordu egunean pasatzen ditugu pertsona helduok pantaien aurrean, pantaia guztien aurrean, mugikorrak, tabletak, ordenagailuak, telebista, plataformak, eta hauetan euskara duen presentzia hutsaren hurrengoa da, ez? Esate baterako, telebistan, 100 telebista kateen artean, ETB bat eta ETB 3 eta tokiko telebista batzuk daude euskeraz, baina hori, 100koa oso txikia da, eta gainera, esate baterako, ETB-en dauden edukiak zeintzu diren ikusita, esate baterako momentu honetan, ETB baten ez dago euskerazko fikziozko pelikularik, ez da ematen, ez dago euskerazko telesailik, ez dago euskerazko lehiaketarik, ez dago euskerazko realityrik, momentu honetan, ez dago ezer. Badaude saio batzuk, batzuk ere kalitate handikoak eta, baino ez da apusturik egiten ETB bati lehentasuna emateko. Hori telebista arruntari dagokionean, streaming plataformei dagokionean, Netflixen 5.500 eduki baino gehiago daude, eta horietatikan 5 pelikula ikusi daitezke euskeraz, zorte handia dugulako, eta euskerazko 5 ekoizpenek nazioarteko mailako jartzuna izan dutelako, eta nazioartean lehian ibili direlako, eta horri esker katalogan sartzea lortu dutelako, baina ez erakundeek edo Netflixek euskera sustatu dutelako, ez? Disney Plus plataforman ere, aurrentzako edukiak biltzen dituna, ez dago ezer euskeraz. Disney, Pixar, Marvel, Star Wars eta beste hainbateko iztetxeren eduki guztiak biltzen ditu, eta euskeraz ez dago ezer, naiz eta existitzen diren eduki batzuek bere momentuan euskerara bikoiztuak izan zirenak. Zinemei dagokionez urtean, zinemetan estreinatzen diren 500-700 bat pelikuletatikan 1% eskaintzen da euskeraz, Euskal Herri osoa kontuan izan da, EAN ia 1%, baina, Nafarroa eta Iparralderekin 1% inguruan geratzen da, baina hori EAN ere 1% dela. Nun dago hizkuntza ofizialen arteko berdintasuna, ez da? Eta gero bideojoko, sortzaile plataforma eta interneteko gainontzeko aplikazioetan ere euskararen presentzia hutsaren hurrena da. Orduan guzti horrek esan nahi du, egunean
pantaien aurrean ematen ditugun 11 ordu horietatik, gehiengo guztia, dena ez bada, euskera ez den hizkuntzetan pasatzen dugula, eta horrek eragin zuzena du gero euskararen erabileran. Horregaitik guri iruditzen zaigu, oso gai estrategikoa dela euskararen etorkizunerako. Eta uste duzue ikusentzunezko gehiago egongo balira, ikusleak egongo liratekela ere? Jendea prest dago hori, edo jendeak nahi du? Kontua, orain, erakundetatik batzutan esaten ez, eske euskeraz bikoiztutako gauzak jendeak ez ditu ikusten, noski ohituta ez baldin badago, daukan aukera bakarra baldin bada, gazteleraz edo frantsesez bikoiztuta ikustea, edo bertsio originala ikustea, kostatu egingo da, ohitura hartzea, berriro ere euskerara bikoiztuta ikusteko, eta ez du zerraitik bikoiztuta izan behar, aurrentzat bai, alfabetatu gabeko adinekoentzat ere bai, bikoiztea derrigorrezkoa da, baino, gutxi gora bera gazteak ere azpidatzien inguruan ezi daitezke, eta bertsio originalak euskeraz azpidatzita ikusitzak ere, baina hori ere, euskeraz, eduki horiek euskeraz jasotzeko beste modu bat litzateke ez. Orduan pixkat ohitura aldaketa bat, ez? Eman beharko litzateke ere herritarren partetik. Bai, herritarren partetik, baina hori nolabait sustatu behar da, erakunden aldetik, eta gero ez duena balio da esatea, jendea ez dago ohituta euskeraz ikustea, orduan ez dugu ezer euskerara bikoiztuko, hori ez dakit munduan ez dago herrialde bakar bat, hizkuntza berezko hizkuntza bat duena, gainera ofiziala dena, hizkuntza horretan telebista duena, eta telebista horretarako ezer bikoizten ez duena. Soilik bertako ekoizpenekin urtean egiten diren 5 edo 10 pelikulekin ezin dezu elikatu ikusentzunezkoen ez telebista kate bat, ez plataforma bat, ez, gainera hainbeste ordu pasatzen du pantaien aurrean, soilik bertako ekoizpenak ikusiko bagenitu, astebeten dena ikusita edukiko genukeela, eta orduan beharrezkoa da munduko eduki arrakastatsuenak ere euskerara ekartzea. Eta bestetik, aipatu duzuez, 10 aldarrikapen nagusi egin dituzuela, jakingo zenuke esaten zeintzuk diren, ala Javian buru. Bai. Lehenengoa da euskerazko ikusentzunezkoen finantzaketa handitzea, hor aldarrikatzen dugu Europako estandarretara hurbildu dadila ikusentzunezkoetan egiten den finantzaketa hori. Bigarren puntu bat, EITB benetan euskalduntzeko tresna bihurtu dadila, eta horretarako bere seinalea ere Euskal Herri osora zabaldu dadila. Hirugarren bat, streaming plataformetan euskeraren presentzia legez bermatzea edo sustatzea. Laugarren bat, euskerazko streaming plataforma sendo bat sortzea, zeinetan egongo diren Euskal Herriko ekoizpen guztiak, euskerazko ekoizpen guztiak, gehi euskerara ekarritako nazioarteko eduki arrakastatsuenak. Beste bat, guzti hau legez posible egingo duen, arauketa bat, azkenean ikusentzunezkoen ikusentzunezkoen legeak behar ditugu Euskal Herriko eremu administratibo ezberdinetan, guzti hau arautuko luketenak. Lege horren betearazpena eta zainduko duten ikusentzunezkoen kontseiluak ere behar ditugula aldarrikatzen dugu. Europako herrialde ia guztietan badago ikusentzunezkoen kontseilu independiente bat, adituz osatua, pixka bat zaintzen duena ikusentzunezko komunikabideen gardentasuna, aniztasuna, publizitatearen eta aurretan eraben inguruko araudiak ere zaintzen dituzte, eta baita ere hizkuntza eskubideen zaintza ere egingo luke ez. Orduan aldarrikatzen dugu ere kontseilu hauek beharrezkoak direla, administrazio eremu ezberdinetan. Aldarrikatzen dugu ere zinemaren lege bat, administrazio eremu bakoitzean, kuotak ezarriko dituena, katalanek dakaten bezala, Katalunian aurrentzako zinemako estreinaldi guztiak derrigorrez katalanez bikoiztuta eskaini behar dira, eta helduentzako filmei dagokionez 125. Berez 50 zen, baina konstituzionalak hori atzera bota omen zuen, eta gaur egun 125 derrigorrez katalanera bikoiztuta eskaintzen dute. Antzeko zerbait planteatzen dugu hemen ere, administrazio eremu ezberdinetan legez bermatu dadila zinemetan euskararen presentzia, eta beraz euskaldunon zinema euskaraz ikusteko eskubidea. Eta, ezakit zenbat aldarrikapen joan, bideo-jokoetan eta sortzaile plataformetan ere oso garrantzitsua iruditzen zaigu
euskararen presentzia bermatu eta sustatzea, aplikazio ezberdinak euskaraz erabiltzeko aukera egotea, alde batetik, Twitch eta antzekoak, gainera daude hauen aldeko kanpainak martxan, eta beste alde batetik, bideo-jokoetan eta ere euskararen presentzia sustatzeko politikak egin beharko lirateke. Eta ez dakit zein geratzen zaiten, hor bidean. Azkeneko aldarrikapena litzateke, lurralde Euskal Herriko administrazio ezberdinen arteko koordinazio organo bat sortzea, guzti hau azkenean baliabide guztiak ongi aprobetxatzeko eta elkarbanatzeko eta lankidetzan arituko den organo bat sortzea. Orduan nahiko alan, ez? Bai, egia esan, aldarrikapen asko dira, baina nahikoa logikoak dira, hizkuntza eskubideen aldetik begiratuz eta euskararen etorkizunari begiratuz baita ere, gaur egungo haur eta gazteek erreferente guztiak gazteleraz jasotzen baldin badituzte pantailetan, etorkizunean gazteleraz edo frantsesez biziko dira, ez? Eta horrek euskararen etorkizuna kolokan jartzen du. Dena den ikusita ez, gaur egun euskarak jasaten dituen erasoak agian nahiko zaila izango da, hau lortzea. Bueno, saiatu beharko, indarra egin beharko dugu, badago herritarren aldetik kezka badago, Netflix euskaraz kanpainak 12.000 sinadura baino gehiago bildu ditu, Disney Plus euskaraz kanpainak 6.000 baino gehiago, berriki sortu den zinemak euskaraz kanpaina, momentuz 600 bat uste bildu dituela, 10 bat egunetan, orduan herritarren aldetik kezka badago, eta gainera ikusi dugu, eztabaida agenda sozial eta politikora ere iritsi dela. Eta hor badabiltza mugimendu batzuk, EITB-ek iragarri du Euskal Netflix delako bat sortuko duela, 2022an, elebiduna izango dena, momentuz, saiatu beharko gera, euskarazkoa izan dadila, hasi dira mugitzen. Eztabaida mahai gainean dago eta orduan aprobetxatu behar dugu indarra egin eta norabide egokian pausoak emateko. Dena aipatu duzunez, aldarrikapen horietako bat, dela ikusentzunezkoen kontseilu hau sortzea, Jaurlaritzak esan du ez duela beharrezkoa ikusten, ez? Bai, egia esan atzo, notizia hau ez genuen espero, ez zela eztabaidatzera ere ez zirela iritsiko, ez? Guk pontez hartu genuen, alderdi batzuk mugitzen hastea eta Bilduk kontseilu hori aurkeztea, Podemosek ere esan zuen horren alde egongo litzatekeela, eta ikusi dugu, ez dela eztabaidara ere iritsi, ez dakit zeren beldur izan daitezkeen, ez dakit, EITB-ren edo Jaurlaritzako ordezkariak, ez dakit, Europako herrialde aurreratu guztiek dute kontseilu bat, Katalunian eta Andaluzian ere badago kontseilu bat oso ongi funtzionatzen duena, eta guretako beharrezkoa da aditu independientez osatutako kontseilu hori, lehen aipatutako gauza guztiak aurrera eramateko, ez? Ez da nahikoa esaten duten bezala, ez badago EITB-ko administrazio kontseilu bat, baino horrek ez ditu eremu guztiko ikusentzunezko guztien arauketak zaintzen eta bar, ez? Guretzako beste gauza dira, beste gauza bat eta hitz egiten ari gara, eta espero dugu, agian indarra eginez eta eztabaida mahai gainean mantenduz, agian atzera egingo dutela, edo gutxienez eztabaida iritsiko dela parlamentuetara. Orduan naiz eta ezezko jaso ez jarraituko duzu ere aldarrikapen horrekin. Noski. Hori besterik ez daigu behatzen. Bai. Eta nik uste lortu dezakegula hor. Azkenean oso aldarrikapen oinarrizkoa da. Ibarretxeren garaian kontseilua sortzekotan egon ziren, ikusentzunezko kontseilua sortzekotan egon ziren, orduan ez dakigu orain zergaitik 15 urte geroago horrelako ezezkoa jasotzearen arrazoia zein den, hori Ibarretxe bera hori sortzekotan egon zenean, ez? Orduan nik uste da hausnartu eta eztabaidatu beharreko zerbait dela, eta gu saiatuko gera honen beharra agerian uzten, berriro ere atzera egin eta hau sortzeko aukera planteatzeko sikiera. Eta herritarrek zer egin dezakete pixkat, ez? Sinadura bilketena aipatu duzu, orduan imaginatzen dut, ez? Sinatzen eta gero atxikimenduen afera ere, momentu honetan. Bai, momentuz hori, pantaiak euskeraz.eu web-orria jarri dugu martxan, bertan jasotzen dira martxan dauden 3 sinadura kanpainak, herritar guztiak animatzen ditugu hau sinatzera, eta gero bertan ere jasotzen dugu gure aldarrikapen taula, eta esan bezala, bertan eman dezakete atxikimendua, gure ideia da
manifestua lantzeko eta aldarrikapen taula horri garatzeko eragileekin bilerak eta bar egitea, beraiekin elkarlanean ibiltzea. Momentuz ez dugu horren lanketarako herritar guztien atxikimendua edo bilatuko, ez? Baizik eta eragileekin, euskalgintza eta ikusentzunezko eragileekin landuko genuke hori, baino herritarrei eskatzen diguna da bai, guzti hau sustatu dezatela eta babestu dezatela, martxan dauden 3 sinadura kanpainetan sinadura emanez. Eta agian ez jendeak pentsatu dezake, sinadura batek ez duela ezertarako balio. Eta horren aurrean zer esango zenuke? Beno, esate baterako, Disney Plus euskeraz kanpaina martxan jarri genuena, nola parkeko guraso batzuen arteko elkarrizketa batetik, hilabete eta gutxira 5.000 sinaduretara iritsi ginen, eta horren ondoren, Jaurlaritzan, kultura batzordean, gure ekimena aurkezteko gonbidapena iritsi zitzaigun. Orduan, eta hori egin ondoren, eztabaida mahai gainean jarri zen agenda politikoetan, eta ari dira gauza mugitzen, beste mugimendu batzuk sortu dira, Netflix euskeraz, zinemak euskeraz, pantaiak euskeraz, eta ari dira eragileak mugitzen. Orduan ikuste dut, zenbat eta sinadura gehiago lortu, babes gehiago izango dugula, gero erakunden ganak jotzeko eta pausoak eskatzeko. Ez dakit ez, bukatzeko zerbait gelditu izan den agian aipatu gabe, eta garrantzitsua den esatea ez, ala besterik gabe, jendea hori animatzea ez, sinatzera, eta izango dugu zuen berri aurrerago ere. Hori da, uste nahiko aitza egin detela. Bestela hori gure web horrian, badaukate aldarrikapen guztien berri eta kanpaina guztien berri, guk ere sare sozialetan eta ere pantaiak euskerazek baditu perfilak, orduan hauek jarraitzea animatzen ditugu herritarrak baita ere, eta guztiok elkarrekin lortuko dugu. Mila esker, Alex, gurekin hitz egitea. Eta animo. Mila esker zuei, eta ondo segi, eta animo zuei ere. Aio. Aio. Beno gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.